Satelite bat naiz. Eta nire planetaren izena da Kalabaza Tripontzia. Kalabaza Tripontziaren historia kontatuko dizuet. Mundu etzenean, baizik kalabaza bat. Landare guztiek zekiten izketan. Bazekien txilarrak, bazekien uteak, bazekien mendabelarrak. Baita kardulatzak ere. Gogaitu eta aspertu egiten ziren. Kalabazaren mundua mundu hutsa baitzen. Eta netzegoen abererik, ez etxerik, ez aurrik. Baina halako batean, abere xelebre batzuk azaldu ziren Kalabaza planetan. Ardiak. Ibili eta ibili, ardiek topatu zuten noizbait kutixiko jakia. Eta arditalaieruak gaztigu eman zien. Ardiek ase eta bete egin nahi zuten. Baina ez zuten asko uste, belarrak izketan zekien. Eta belarrak hitz egin zien. Aurrean goxo, aurrean goxo, aurrean goxo, aurrean goxo, aurrean goxo, aurrean goxo. Eta ardi gosetuak sinetxi eta aurrera abiatu ziren belar gozoaren bila. Bertaratu zirenean, berriro entzun behar izan zuten. Aurrean goxo, aurrean goxo. Ardiak berriro lotu ziren bideari. Eta belar gozoaren bila ibili eta ibili, ez zuten mokadurik ahoratzen bila ibiliz. Kalabaza Tripontzia baitzen oso, errunditu egin zen ardiak goseak ikusi. Txistima bat irakatsi zien. Guztiz txistima harrigarria. Izketan irakatsi zien, belarra jana ahal izateko. Aurrean goxo, aurrean goxo. Bertan goxo. Bertan goxo. Bertan goxo. Bertan goxo. Eta hala, ase eta bete egin ahal izan zuten ardiek, Kalabaza Tripontziak izketan irakatsi zielako. Eta izketan irakatsiaren ordain, nondik zetozen eta zer ikusiak ziren kontatu zioten. Hartzaiaren eta tartalotarren arteko borrokaren historia zen ardiena. Ez dakizuen hortziren tartaloak? Ez? Izaki, etxu eta zarpatzuak ziren, begi bakarrekoak.
Sardu orain. Gizonak? Seguru altzaude. Begibikoak? Anaiok, gizona mundura etorri baldin bada, galdua gara. Galduak! Hobe dugu basoa hartu. Eta itxasoaren erdian landatu. Barka ezazu aitona, baina zu gizona altzara. Ez motel, ni gizon izan dakoan hau.
Barka ezazu gazte, baina zu gizon altzara. Ez, jauna, ni gizon izatekoa naiz. Barka ezazu adiskide, baina zu gizon altzara. Aurra izan naiz eta gurea izanen naiz. Orain ikusi duzue gizon bat. Animalioiek arte gaiztoak dituzte. Ikusi duzue zorozten ari zen trastea? Artaziak! Eta zertarako direla uste duzue artaziak? Hilea mozteko! Aitona zena, tartalotarren eraztuna eman zidana. Behin gizon batekin topatu, eta buru hautzi omen zion gazta zirudiela. Gizona gana joan, eta esanen diogu, bakea nahi dugula. Gu ez gara igelak, gu hieduna gara.
Su! Gizona gana! Zuekin ezin da. Gure aitona zena baino argelagoak zarete. Orain ikusi behar du gizontxo horrek tartanotarrak zer garen. Lan asko gizona? Bai, badago lana hilea mozten. Eta... aizu... Zer, ardi asko? zenbat atz, hainbat ardi. Gozetu ere bai honezkero. Bai, oraintxe janen nuke. Janen nuke, baita... Ardi bat? Hile eta guzti! Orain ezin esanen duzu, zenbat atz, hainbat ardi. Tira trago bat.
Gizonaiz! Baina laster izanen naizi ere! Gizon izan dakoa! Hil egin beharraut gozaldu! Entzun gizona! Biok bakarrik geldituko gaitu. Eta orduan ikasi beharko du zenbataz ditudanik eskuan. Salbatuko zaitu! Itoko alaiz. Orain berriro esan ahalko dut zenbat atzain bat argi. Banoa! Banoa! Tartalok salbatuko zaitu! Anaiok! Tartalo ez da hil! Tartalo bizi da! Gizona da hil! Tartalo naiz, anaiok! Gu hileduna gara! Zuen hileak luzatuko dira gizonek nahi ez badute ere! Gure hileak luze eta libre laztanduko ditu haizeak! Eta ez da munduan hilea moztuko digun hartazirik, ez eta hilea menderatuko digun horrazerik!
Kalabazaren munduak bazuen ura ere noski, eta erreka handi baten bazterrean, horraze bat ageri zen diztiratxu. Haien meteorito bat dator. Etzen tartalotarren kalparra horrazteko moduko. Urrezko horraze txipi bat zen Lamiaren horrazea. Eta ezin hartzezakeen inor. Lamiak esan abaitzuen, hartzen baduzu horrazea, izanen duzu oinazea. Baina noski, izketan ikasitakoan esan zuen hori. Lamia mutua baitzen ordurarte. Lamiak ahate hankak zituen, eta asko maite zuen sutondoan berotzea. Begira, Lamia. Baina zer egiten duzu hemen? Erakutsi hankak. Entzuna dia, diakiten baldin baditek ataren hankak dituztela badakiala, begizkoa egiten diatela. Apaizak dio, kristau bihur litezkeela. Zazpi anai apaizek esandako meza entzun ezkero. Urrezko horrazea kendu behar zioagu, inor konturatu gabe. Txuria gora! Txuria gora! Txuria gora! Txuria gora! Eta belarra izan baldin bazen, ardiei izketan eragintziena, ardien esneari esker ikasi ahal izanen zuen Lamiak izketan. Eta ona hemen berriz, nola esnetan hazia izan etzen mutiko batek, marmita bete esnetan egin beharko zuen igeri. Kukubiltxo zuen izena, eta herria handi batean bizi zen. Bazuen eliza, bazuen udaletxea, eta bazituen zazpietxea handi bide ondoan zutik. Eskola ere bazuen herriak, baina Kukubiltxo egia esan, etzen oso zalea.
herri baketsua zen. Herritarrak lotiak ziren ikaragarri. Gauaren erdian kanpaia eroriko balitz, lirateke iratzarriko. Eta hain lotiak zirelako, gertakari arraro xamarrak izaten zituzten. Eskerrak kukubiltxo, etzen bat ere lotia. Bizki kaskagorriak kukubiltxoren lagunak dira. Eta hauek ere ez dira oso eskolazaleak. Eta guri berriz liburuak ebatzi dizkigute. Iupi! Liburuak erori zaizkizue! Bizkiak izan arren ez dira berdinak. Batak ezkerrarekin idazten du, eta besteak eskuinarekin josten du. Kaixo, bizkiak! Kaixo! Kukubiltxo! Kukubiltxo? Iapa! Au! Baina ez alduzu eskolara joan behar! Potxolo txiki da hain zuzen herriko aurrik azkarrena. Badaki eskuko atzak zenbatzen begiak itxita. Alde mendik alzerrak! Mila kaintxau! Haze betekada egin behar dugun.
Mari Martin astero konfesatzen da Don Rokerekin. Astero bekatu bera eta astero penitentzia bera. Txuriti bakarrik edateko. Apaiz jauna! Hau itxaur goxoa! Apaiz jauna! Apaiz jauna! Hau itxaur goxoa! Apaiz jauna! Baina, zer adibia oieko? Alde mendik, alde! Erakutsiko dizuet nik besteren baratzekoa jaten! Alde, harrapatzen bazaituzte! Ai, intxau jale alenak. Azalak zutara. Alde mendi belarri hori! Alde! Alde! Hau intxaur goxoa! Hau intxaurraren goxoa! Hau intxaurraren goxoa! Don Roque! Don Roque! Asto izketan hasi da! Hau zuretzat, eta hau niretzat. Hau zuretzat, hau zuretzat, eta hau niretzat. Hau zuretzat, hau zuretzat, eta hau niretzat. Eta hau ere niretzat. Hau zuretzat. Beste hau zuretzat. Niretzat. Eta niretzat? Ez. Eta niretzat? Niretzat ez alda eze. Aita arraioa entzun alduzue. Eta niretzat?
Eta niretzat? Astoa izan behar, bai, intxaurronik gozoa esateko. Ba, 3 aldiz esan ez dipa, eta aurrez aurre Don Roque. Barka beza baina, berori astoa baliz bezalaxe. Bai, Eta belarriak ere luzatu egin ote zaizkit. Ai, Don Roque, berorrek ez di sinistatzen. Ai, Don Roque! Zer dugu oraingoan, Mari Martin? Bella dantzariala. Ez beidik eta ez astorik. Biek hanka. Aitaren eta semearen, lotxagabe alenak. Itxo, konponduko zaituztet. Eta jaun batzuk azaldu zirelako, libratua ahal izanen zuen kukubiltxok gazta bihurtzetik. Orduan, konjuroa egin behar zaio astoa. Bai, noski, bai. Baina berek ez dakite izketan. Nola ez, gaur bertan guri... Zera, harta jorran arekinela, Don Roque, harta jorran. Astone galdetu digu. Galdetu digu, ea tabakori genuen. Ez da harritzeko alkete jauna. Pentsua ere azukrearekin behar du asto honek. Zakurrek zaunka, katuek marraka, zaldiek irrintzi, eta astoek... Arrantza! Hau ez ne goxoa, Don Roque. Hau ez nearen goxoa. Mari Martin zerbitzari 4 hanka eta 5 belarri. Ai, ene, Don Roque. Beiere izketan hasi da. Urbe deinkatua, Don Roque, agudo. Agudo! Behetu egin zaio boza behi hori. Kukubiltxo data. Kukubil edo marati, nik eginen duti.
Hau, niretza. Intxaur jale, lotxagabea. Demonia raioa. Kontuz, Mari Martin, txiki hau ere, jainkoaren umea dugu, eska xamarra egin bazuen ere. Don Roque, ume hau garbitu egin behar da, bai horixe. Bai, guri irakinetan. Garbitu! Garbitu! Garbitu. Emanen dizkiat nikiri, astoarena. Zakua non gorde dudan esaten badidak, zakukoak erdibana. Eta bestela, ito. Ikusi duzuen bezala, Kukubiltxoren herriak bazuen ibai handi bat ere. Eta urranditan, arrain handiak. Mari Martin gaixo. Don Roquek debekatu egin beharko dio txuritik ere edatea. Bestela ezin aurkituko baitu Kukubiltxo puska batean. Kukubiltxok bere txipitasunari esker eragiten zien izketan intxaur, asto eta abeiei. Dakizuen bezala, ardien ondoren beste animali mota guztiak etorri ziren kalabazaren mundura. Batzuk buru gogorrak ziren, eta ez zuten izketan ikasten, eta beste batzuk berriz, hain azkarrak ziren, non uste baitzuten kalabazaren jabeak zirela. Guztietan azkarrena, azeria zen, eta mundu guztiari egiten zion trufa eta iseka. Azeria ere oso tripontzia zen, beti zegoen goseak. Azeriak uste zuen olioak mokadu eskasa zirela beretzat. Azeriak oilarra harrapatu nahi zuen.
Erantzuni, esaiek! Azeriako jarraken du digu! Esaiek, iria naizela orain, eta ez oloena! Eta azeriak ahoa ireki zuen oioei erantzuten. Eta oioek eta oiarrek hortzik ez duten arren, ederki trompatu zuten azeria, agintzarraiek alferrik zituela erakutsiz. Baina noski, ahoan aginik eta hortzik gabekorik izan baliteke ere, denok daukagu ahoan min. Eta badira, gezurra badirudi ere, izketan ez jakinda. Mintzo egiten diren minen. Hona hemen nola izketan etzekiten min batzuek salatu zuten gezurti bat. Honezkero, asmatu duzue, non gauden. Eta zertarako den makina hau? Eta nor naizen? Ni galtzagorri naiz. Gaiztoen gaiztoa. Eta inbesteraino. Ze, besteen gaiztakeriak inbiria ematen didaten eta balbulei emanez. Aspertzen naizenean, mundura abiatzen naiz ze berri dagoen eta kombustible pixka bat ekartzen dut nire makina maitearentzat.
Tira, eseri hor. Tori. Frogatua dago, galtzagori deabruak, beldur diela xakurri. Nik? Txorakeriak. Tori xakurra! Nahi duanean. Nahi bai, baina... Itxasita gelditu nauk. Baina nola jarria eskolaz betetako auki batean. Ederra egin du. Eizan batxi lagun hori. Ezan dago nire ipurditxoa libratzeko beste modurik. Ez jauna, egon beharko du bi edo hiru. Bi edo hiru minutu? Ez adiskide, bi edo hiru egun gutxienez. Bi edo hiru egun zutan? Ez, holakorik ez. Ez. Nire ipurditxoa bero, Bi edo hiru egun, baina enauke harrapatuko. Gozoa naiz ni horretarako. Jakin behar dute horratikan norden galtzagorri. Alua, baina nik badut. Eta ezagutzen ditu nik mundukoak. Kaixo, Zara. Kaixo. Geizto porrokatua ez eta ibezalako baten laguntza behar dian nikan behean. Zer diok? Ez du gaizki esana. Hemen baino gehiago irabaziko nuke. Baina lehenengo, gozari legea egin dezagun. Ez diat eseri nahi. Zutik itxo ingo diat. Bagara edo? Tikara, zakozekin hori, alde mendi. Txokora, izatxatik ez. Larrote paratuko dira, Patxi, bai hori bai. Ze, Patxi, noiz ikusiko dugu eskopeta barri hori? Eskopeta barri, xa? Hemen dabila naizarako zarra ere alferrik. Hori ezin esan leike, nortaki. Gozaldu nahi baduzu, tabernara anoa. Aio. Geldiko, Turko. Egunon, saldabero bat hartzeko modurik bai? Sortu zu kaldera. Saldaberoa. Etorri aurrera. Eure etxeanago. Emanen dian nigiri saldaberoa. Pasa aurrera. Aurrera, motel.
beroa salda, patxi. Alferrik ditu gire jukutriak. Galdua eiz eta galadi. Ez zu zaharra saldaren gozagarri, Turko? Niri eman behazu, ni bota behar galdatan, hauntza ardiari leske. Ez dakiten norekin ari diren, uste badute galtzagorri ainarraz menderatuko dutela, aluak. Besterik bada? Bai, ahal izan ezkeo, nik azken mozino bat egin behar dut. Izan dadila laburra eta ez politikua. Ez, alkate jauna, nik eskatu behar dut, neurriren bat hartzeko, zer edo zer egiteko, aparizinoekin. Aparizinuak? Bai jauna, arraten. Ez altzenekien, arraten. Hori parrokixan, mozino hori ez da municipala. Hau udaletxea da geho? Baina zera, ez dira ama virginaren aparizinoak. Zera da? Esan egizu bat, zer da milagru hori, Erenzugea. Erenzugea? Zakorrak niri. Xaxatu behari ez aspikia ederki. Datazela orain patxe eta bere zakorra. Xaxa, xaxa saspiki, xaxa saspiki. Ea, saspiki, ezaiek norde nire jabea. Bani, proposatzen dut, zera, sari eder bat, udalonen urrezko domina, erensugea hiltzen dauanari. Eta diru sari bat, erensugearen buruagatik. 1 milioi. 1 milioi, zoratu zara? 1 milioi, bere buruagatik. Baina 7 buru ditu eta. 1 milioi buru bakoitzeko. Zein dago alde? Baina, nondik etara behar dugu? Hainbeste diru. Numero gorrixetan gagoz.
Hau, gaudixa da, diputazioak. Gatozen orain Euskal Herriko albisteetara geure telegunkarian. Eibarko udaletxean pleno garrantzitsu bat ari dira egiten une honetan. Antxen ditugu geure kamarak. Aurrera Eibar! Bai, aurrera lankideok, nahi duzuenean. Barka, telekusleok, arazoak ditugu Eibarrekin. Zuzenean ari gara. Bai, aurrera Eibar! Zaila jarri zaigu, bene-benetan Eibarrekikoa. Esan dezagun bada, Eibarko udalak 1.000 milioi eskaini dituela herensugearen buru bakoitzaren gatik. 1.000 milioi! Badirudi, Eibarko zeruetan azaldu dela mozoro hori. Begira, Patxi, begira ze xakutxoa gustatzen zai, xaspiki. Xaxa, poliki, xaspiki. Hau bai dela xaspiki ederra, ikusiko du. Hortxe duzue, begira. Herensugea, alkate jauna. Ederto, herensugea da, ongi asko ezagutzen dut. Eta agindutakoa zortan, ez? Uste dut Patxik merezi dauala, Zarixa. Ez, jauna. Zarixa ez dau Patxik irabazi. Herensugearen buruagatik esan zenuan eta hemen ez da bururik ageri. Naukil dut herensugea. Ona hemen dragoiaren buruak. Xaspi, alkate jauna. Xaspi. Zarixa, emon beharko. Ikusi alduzu inoiz mingainik gabeko bururik. Ez da lakorik ezagutzen geure herrixan. Orduan, izanen dute buru horiek mingaina ahoan. Noski, nola ez dute izanen mingainik nire Xaspi? Esto, herensugearen burue. Jaunok? Hemen daude herensugearen mingainak. Xaspi. Nork hildu herensugea, Ederto, Patxi. Agindutakoa zor da eta zeuretzat. 1 milioi esker emun behar dautzut, herensugearen buru bakoitzeko. Eta Zarixa barriz beste jaun honi. Aizu, nola dozu izena? Zu ez zara Ibertarra. Ermukoa zara? Ni zera, bare nire izena, egia esan. Galtzagorri da. Herensugearen mihinek etzekiten izketa. Baina antxe salatu zuten Galtzagorri eta bere gezurra. Isiltasunak bai baitu bere balioa, eta gezurrak ere izaten baitu ordaina. Kalabazaren munduan, etzen gezurrik ezagutzen, personok izketan ikasi genuen arte. Personok asko sufritu behar izan genuen izketan ikasteko. Hasiera batean sorginkeria zen izketa kalabaza tripontziari lapurtua. Nire arreba sorginen sekretua ikasi nahi izan nuen, eta alako batean lo nengoelako egin nuen.
Sasi guztien gainetik, hodei guztien azpitik! Iuhu! Eta egan alde egin zutenean, nik ere ukenduarekin igurtzi nuen aurpegia. Eta gero, sorginkeriazko esaldia esan nuen. Nola zen? Sasi guztien azpitik, hodei guztien gainetik. Eba. Nahasi egin nituen hitzak, baina nola edo ala heldu nintzen akelarrera. Akelarrean akarraren ipurdia musukatzen zuten den. Negertxo maitea. Eta nik enuen nahi, baina... Sorgin hori ez dut ezagurtzen. Berria data. Bafeitau dezala bizargo gorroni. Sasi guztien gainetik, hodei guztien azpitik! Bakarrik galditu nintzen eta sorginen formula esan behar nuen nik ere etxeratzeko. Sasi guztien azpitik, hodei guztien gainetik. Eta berriro nahasi nituen hitzak, eta horrela nabil geroztik sasi guztien azpitik eta dei guztien gainetik. Eta ala bihurtu nintzen, bai lagunok, ala bihurtu nintzen kalabaza tripontziaren satelitean. Eta ala bazan, sardadila kalabazan. Eta ez bazan, atera dadila herriko plazan.